Gure esperientziari dagokionean, gure esperientziak osatzen ditugu beste lekuetako esperientziekin batera. Beste estatukide edo estatuek estatuetako kideak dauzkagu gaur hemen, Europako beste estatuetako kideak. Plaid Cymru nire alderdiak hezkuntzari dagokionean, gure programa hezkuntza sistemari dagokionean, horrek esan nahi du gure sistema autonomoa dela, ez da independentea, eta gure ama hizkuntzari dagokionean ez da guk nahi beste, bueno, guk nahi besteko garrantzia ematen. Ni politikaria naiz eta alderdi politiko baten zuzendaritza nago eta gaur nahiko nuke ikasi beste herrialde batzuetatik gure hezkuntza sisteman aplikatu ahal izateko. Gure Asamblea Nazionalean, Galeseko Asamblea Nazionalean, 1989an referendum bozkaketa bat egon zen, duela 20 urte, hezkuntzaren inguruan, eta hezkuntza eta formakuntza garai hartatik ona gure eskutan edo egon dira. Momentu horretara arte, gobernu britanikoaren menpe zegoen eta egun ere kurrikulumak, soldatak eta bestelako elementu asko oraindik ere gobernu britainiarraren menpe daude. Baina egia da hainbat hobekuntza ere egin direla maila askotan. Eta naiz eta egia den Galeseko hezkuntza sistema ez dela perfektua. Irakasleen formakuntza sistema o formakuntzarako programak oso maila basikoak direla uste dugu oraindik eta uste dugu gobernu laboralak hartu dituen hainbat neurri ez direla guretzako bat ere onuragarriak izan. Eta ez bakarrik hezkuntza perspektibatetatik, baizik eta batez ere gure herrialdea ekonomia garatzeko herrialde gisa markatu dutelako. Eta nazioarteko rankin hoietan Galesen posizioa igotzeko autu hartu zuten, naiz eta funtzionatu ez duen egin. Ni unibertsitatera joan nintzenean 80. hamarkadan doakoa zen eta bizitzeko kosteak asumitzeko laguntzak ematen zizkiguten, baina hori amaitu da. Eta ni ez nago oso ziur bere garaian gaur egungo egoera izango banu benetan unibertsitatera joan alko nukeen. Hainbat adibide emango dizkizuet, adibidez euren eskola oso harro sentitzen direnak, hizkuntzari dagokionean izugarrizko balioa ematen diotelako, euneko 90ak hezkuntza galeseraz egiten du. So with this spirit of positivity. Espiritu honekin gure misioa Plaid Cymru ez da bakarrik problemak hobetzea, baizik eta alternatibak ere ematea. Formakuntza premisa hauekin hasten da eta hau da gure hezkuntza sisteman eta gure nazioaren eraikuntzan parte hartu behar duela gure jendartearen osotasunak. Eta beraz, espresio kolektibo bat denean parte hartze hori bermatu beharko luke. Eta guk uste dugu, hau dela modorik onena, berdinetan oinarritutako jendarte bat.
education system, beginning with affordable childcare for all households and ending with the attainment of a job or other career opportunity following university or vocational training. All forms of education are considered as hezkuntza forma guztiak garrantzitsua dira eta behaz doakoak izan beharko lirateke ez. Gure partidu politikoan kontra gaude, edozein pribatasunaren kontra gaude. Baina gure finantzaketa publikoarekin edo gungo finantzaketa publikoarekin ezin dugu errealitate hau bermatu doako hezkuntza. Izan ere, gastu gehienak ikasleen esku daude egun. Geroz eta diru gehiago ordaindu behar da unibertsitateen matrikulazioetan eta urrundu egiten ari gara hezkuntza doakotiz. Gure ustez hezkuntza komunitate eta gizarte galestarraren alde egon beharko litzateke. Eta kontuan izan beharko genuken migrazioaren erronka. Nire ustez, migrazioa bai kontuan hartu beharko litzake ikasle askok joan egiten direlako ikasle asko eta ez direlako berriro herrira bueltatzen. Gure urtez, gobernuak ikasleak erakarri egin beharko lituzke berriro Galesara gure gizartea eraikitzeko. Horregaitik, gure politiketan, hezkuntza politiketan, apostua egiten dugu ikasleak Galesen geratzeko edota itzultzeko kanpoan egin izan arren bestelako unibertsitate edota bestelako hezkuntza prestakuntza. Guk sortu nahiko genuke saretze bat, profesionalak saretzeko hezkuntza esparruei dagokionez, zera da, hau da, eskola bat, bai eremu digitala bateratzeko, bestelako formakuntzak bateratzeko, eta formakuntza esparru hauek osatzeko, bestelako eredu batzuk kontutan hartu beharko genituzke. Hau da, 25 urte inguruan dauden gazteak lana bilatzen ere kontutan hartu beharko genituzke, esparru hontan. Eta zerbitzu bolondres bat sortu beharko genuke. Hau da, denok bizitzeko, errenta basiko bat jaso dezaten. Baina zer gertatzen da, egoeraren errua irakasleengan dagoela. Geroz eta prekariogoa da irakasleen egoera. Gure ustez, Plan Camritik, gure partidutik, egoera hau irauli nahi duku. Irakasleei babesa eskaini nahi diegu eta balore eman haien lanari. Nola haien soldatak hobetuz, eta horrela haien formakuntza ere hobetuz. Gure politika hauen aldeko apustua egin nahi dugu, eta gure hezkuntza politiketan oso kontuan dugun errealitate eta helburu bat da. Horrela, irakasle izateko grina piztu nahi dugu ikasleetan, gure gizartean garrantzitsua bailitzateke. Gainera, gure egungo errealitatearen errealitate iraultzeko aukera balitzake. Galesera edo hizkuntza galestarren egoera itzuliz, guretzat garrantzitsua da ikasleak galesera hitz egiten eztea. Baina horretaz gain nahiko genuke galestarra edo galesera maila altuetako hezkuntzan erabilia izatea. 2011 urtean sortu genuen programa bat edota eskola bat hizkuntza galesaren aldeko institutua bezalakoa zena.
saretze honen bidez, bermatu nahi genuen galeseraren bidezko irakaskuntza sustatzea. Eta gure ustez, gure herri eraikuntzarako zutarria da hau. Bai, lanbide iziketa esparruetan ere. Gure partidoaren helburu edo erronketako bat, bizio hau edota idea hau asaltzea da irakasleei, gurasoei eta bestelako formadorei. Datozen hauteskundeetarako ideia guzti hauek kontutan izan ditugu 2021 garren urtean izango baitira. Izan ere gure ustez aldaketa hau eman alda Galesen. Hainbat aukera onuragarri ditugu. Gure ustez gure gizarteak irakurmena, historia eta bestelako baliabideak eta formakuntzak oso aintzat hartzen baititu. Gure ustez, eremu britainarrekin konparatuta nahiko berritzaileak gara. Eta horretarako ere ni ere nago, zuen gandik irakasteko, azken batean nik ere hezkuntza sinesten dudalako personen eta ikasleen hezkuntza eta aste proiektuan garrantzitsua delako. Lehen hezkuntzako zentro baten idatzitako testu bat irakurriko dizuet Malcolm X-ena. Hezkuntza etorkizunerako pasaportea da.